Auzoko elkarteko, Ibaiondo elkartetik gure iritzia edo gure tokatu zaigu. Lehendabizi eskertza antolatzaile izan dira Iñaki eta Peiori batipat, kontutan eukitzea herriko auzo txiki batean horrelako erronka handi bat ekarri nahi izatea. Eta, leheneko sortu zikuna zen arridura, ez gendakigulako zertzan eta zertan izango zen. Horren, jendeari esplikatzea orduero lasterketa azten dela, nola, ulertzen dugu hasiera eta bukaera daukan lasterketa bat. Ez orduero ematen zaion, hasiera ematen zaion lasterka bat. Horregatik erronka hitza erabiltzen dugu, eta jendeak gure bazkideak eta auzotarrak eta ulertzen da. Ulertu zutenean sortu zuen ikusmina. Hori oinez egin daiteke eta zeon jendeak kuadrilak egin zutenak errekorridua beha oinez probatzeko ordu beten hori egitea zegoela. Eta bai, efektibamente, oinez badago egitea, baina konturatu zian oinez oso askar egin behar da. Konturatu zian eta hau ez da txantxetako gauz bat. Behin buelta bat egin daiteke abiadura hortan oinez, baina iraun nahi bat ema dezu, korrikari egin behar dezu. Horrekin sortu zen saltxa pixka bat, abuztuaren inguruan eta gainen gura zegoen, eta hori sortu zuen susmota ilusio bat ere bai, jendeak parte hartzeko. Hasiera baten, bazkide asko animatu zian parte hartuko zuten, gero pixka itzantzen guantzitzaien ilusio hori zen, ikusi zuten ondo prestatuta egon behar duela, eta ez dela bakarrik fizikoki, baizik eta psikologikoki ere horrelako erronka baten aurrean prestatu egin behartzea. Gero, baita ere, honek sortu zuena izan zen, auzoan horrelako ikusmira bat eta parte hartzeko eta laguntzeko ilusio bat. Auzo elkartearekin ere kontaktuan jarri ginen, eta auzo elkarteak ere parte hartuko du baita ere erronkan. Batzuk voluntario bezala eta beste batzuk antolatuko dituzte baita ere erronkaren inguruan horrelako aktibitate batzuk umeentzako. Orduan sortuko duguna da ez bakarrik erronka lasterketa bezala, baizik eta baita ere festatxo bat antolatuko da auzoan. Ez da, azte bukaera osoan izango adez, denbora izango dugu denetarako. Eta gero, bestaldetik nik egizan duen bezala, lasterka gau mundu mailan ezagutzera eraman da, gure auzo txiki bat agertzea mundu mailako web horri baten lasterka dala santuenean eta izena Ibaiondo gure elkartearen izena berberarekin, horrelako arrotasun txiki bat ere ematen digu. Gustora animatuta gaude. Gero, elkartearen babesa behin izautu zanean eta ikusi zanean zertzan eta zen mobila sortu zizaken, elkarte bazkideen babesa izan da totala, bertatikan, eta animatu gaitu. Eta, guain ja, laster, etorreko zaizkigula egunak, benetako erronka guretzako hori izango dena, urduritasunare bai. Urduritasuna luzea izango dalako, ordu asko izango dalako, eta nola baiten erantzunun bat eman nahi dalako. Orduan, antolaketa hori nahi dugu, izan dedila, espektatibak espero duena. Alderretatekan, elkarte bezala, presidente bezala, nire urduritasuna hartu nahi dut, alderdi, garrantzi ematen dugulako. Eta hoxek besterik ez, eta ondo punte dina, eta nolako festa antolatzen dugu. Erronka antolatu zanean, etzan bakarrik antolatu nahi lasterketa hutsa bezala. Baizik eta alderdi solidarioari ere eman nahi zitzaion garrantzia. Alderdi solidario horrektan, elkarrizketa egin genduen bai Caritasekin eta baita ere atziz taldearekin bultzatzeko beraientako proiektuak gure ganatzeko. Eta Caritasen aldetik aterperako egingo da janari bilketa bat, korrikalari bakoitzari eskatu zaio gutxienez janari 3 kilo janari ekartzea, eta gero bai auzoan da bai herrian zabaldu dugu nahuaren bidez eta medioen bidez aukera dagoela baita ere nahi duenak ere janaria ekartzeko
erronka dagoen bitartean, eta bertan usteko laguntza txiki hori emateko. Eta gero, Foierratziz da Togoko elkarte bat, hango emakume afrikarrak osatzen dutena, hemengo babesa dute, baina han egiten dituzte, uste dituzu hemen bi poltsa koloretsu hauek, eta korrikalariari emango zaion poltsak dira horrelakoak. Ez da emango edozen etxe komertzierekoa, baizik eta pentsatu ginen politi izan zitekeela horrelako kolore bitxia daukan poltsak eta gure gesto solidarioa baita ere hango emakumearen alde bultzatzea. Ez, bi aspekto solidario horiek ere nahi ditugu azpimarratu. Bueno, hemen atzean jarri dugun bandera honetan, ikusi daitezke, erronkaltan jasoko dugun laguntza bakoitza desberdinetakoa, lógicamente, denei eskerrak ematea, ez? Laborala, nahizu, lógicamente, sakatu zurriko udala, elkartea, laborala, AEG, KIA, Caritas, Robles Donostiko kirolenda bat, Isaluzek egulak dugu, Nogaua Aztekaria, Naturales, Nola jarrien da, Zaitza Zagontegia, eta hemen saiatu dira pizkate inguruneko jendearekin hitz egitea, eta, alduten neurrian, laguntzaren bat eskainiko zuten, eta, hor agertzen dira, eta denek noski, hemendik eskerrak ematea. Zatik gauza beka antolatzeko, atzetik ere laguntza bat ere jaso bat da. Eta, berri hori eskerrak hor agertzen diren, berri guztiek.